Eta beti garrantzitsua da euskara ikasteko. Guazen. Laburpene bat egiten dugu, zergatik ez. Ni Scott naiz, kaixo Scott naiz, hau da nire klasea, ongi etorria. Ongi etorri nire klasera. Ni Scott, kaixo Scott naiz. Hau astelenean. Nola esaten da? Astelenean gaude? O astelenean dago? Kaixo gipa, astelenean dago? Edo astelenean gaude? Ez dakit zein. Baina ez dakit. Kaixo Mark! Mark, galdera bat dut. Esaten dugu hau astelenean dago edo astelenean gaude. Zer hobeto zure ustez? Jokin, astelena da. Edo astelenean gaude, biak nire ustez gaude. Zure ustez gaude astelene da Jokin? Zein hobeto lagunak? Help me. Laguntzen dadazue? No. Nola esaten da, ayúdame. God, I should know that by now. Or I still not know that. Ayuda. Guazen! Ayúdenme. Bai, gaude. Astelenan gaude. Kaixo kanta berria igota. Oso ondo euskal musika ikusiko dut. Oso ondo, eskerik asko. Zein kantua da. Eta bai. I personally say it that way. I don't know if the other one is correct. Esan duzu zein astelenean da edo astelenean gaude. Jokin esan du bai gaude, astelenean gaude. Hori da. Kaixo Lia, kaixo Naturaleza, kaixo Correa. Astelenean gaude. Eta hau da nire kaixo Scotten euskara klasea. Oso ondo. Astelenean gaude. Eta bihar euskaltegien astenari naiz berriro. Pixka bat non dago, hemen dago. Pixka bat ikusi dut, atzo ikusi dut, baina ez dut ulertu, ez dut gogoratzen. Nervioso, esan pia mesedez. Pia, zer da pia, Correa. Urduri, hori da, eskerik asko Joaquin, apuntatzen nahi dut. Urduri, pixka bat urduri nahi dut. Pixka bat urduri naiz, barkatu. Pixka bat nekatuta nago. Estoy nervioso. O nago, urdurian nago, bai. Eskerik asko Jaima. Jaima, zu esnatuta zaude, eta ni nekatuta nago. Lo egin ari naiz. Barkatu, minutu bat nahi dut para levantarme mentalmente. Baina, pixkanaka, nire txai dut. Baina beroa dago. Zenbat hizkuntza dazkizu, Mark? Bueno, euskararekin 5. Logurea dauka. Eskerik asko, Daniel Furrones. Lagunak, beti bezala jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko, mesedez. Jarraitu nazazue euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Kaixo Naia, zer modu zaude? Naia,
mesedez, jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko. Mesedez, zuzenean, mesedez. Ni estatu batuarra naiz, zuzenean Mexiko berrikoa naiz, primeran nago naia. Eskerik asko, jatorra zara. Eta oraintxe Donostian bizi naiz, Euskal Herrian bizi naiz, euskara ikasteko. Duela urte bat Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikasteko niri buruz. Zergatik, horregatik duela 20 urte nire abizena Zuniga Euskaldun jatorrikoa zela ikasi nuen. Galizen, Andaluzian bizi nintzen, eta han ikasi nuen nire abizena Zuniga Euskaldun jatorrikoa zela. Eta geroztik nire helburua da euskara ikastea. Eta begira, orain hemen nago Donostian eta euskara ikasten ari naiz. Zei polita da, ez da? Nire ustez polita da. Eta bai, euskara bizi nahi dut zuenekin. Zuniga, nire erretik, bai? Nongoa zarazu, Jaima. Nongoa zarazu. Oso ederra, eskerik asko naia. Jarraitu nire mesedez. Jaima, jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Mark, inglesa, frantsesa, euskara, pixkanaka euskara. Gaztelanez eta hori da, kanpezu, bai. Kanpezu oso herri polita da, ezagutzen dut. Eta arabe, marhaba, kifak, eta bai. Eta oraintxe, euskara ikasten ari naiz. Kanpezu oso herri polita da. Nire kaixo Iker, eskerik asko Ikera, bihar bideo egingo dut. Eskerik asko zure laguntzea arrengatik. Arabiarra ere dakizu pixka bat jokin. Baina asko ez. Eskerik asko Mark, oso jatorra zara hori esateagatik. Ez da ze oso jatorra zara Iker, beti bezala. Lagunak Iker nire txapelduna da. Eta bai, eta orain hemen nago. Partekatu nire zuzenekoa mesedez zure familiarekin. Eskerik asko leire. Leire oso jatorra zara. Partekatu nire live mesedez. Eta elkarrekin euskeraz hitz egingo dugu. Eta bai, laburpena bat egin nahi dut. Kaixo Markel, zer modu zaude. Euskara ikasten saiatzen ari naiz. Ezaidazu galderarik baduzu mesedez. Eta mesedez, jarraitu nazazuen nire euskara ikasten laguntzen jarraitziko. Eskerik asko Mark. Zer gehiago. Eta nire klasien batzuetan jolasten ari gara. Gero, pixka bat jalasten egiteko dugu. Jalasteko dugu, elkarrekin. Bai, Siberutz kanpan. Kaixo kanpan. Siberutz nire talde gogokoena euskeraz. Nire talde gogokoena da euskeraz. Siberutz eta Roten Amairu. Oso gustatzen zaitut. Bai, ala ez. Zaitut, ala ez. Bueno, eta zein da zure euskuntze gustokoena? Oraintxe euskera, noski. Orain euskera, noski, 100%. Bai. Nongoa zara zu, Mark. Kanpan, nongoa zara zu ere, bai.
Unaix, zer moduz. Eta mesedez, partekatu nire live. Egunero klasea bat egiten ari naiz. Eta klasean euskeraz hitz egiten dugu elkarrekin. Eta zuzendu nire akatsak mesedez. Akatsak asko egiten ditut. Nafarrakoa zara, oso ondo Mark. Nire abizena ere bai. Badakizu non dago Zúñiga herria da. Zúñiga herria. Eta pazientzia nirekin mesedez lagunak, zergatik. Nire euskera aurrera doan lana da. Eta pixkanaka hitz egiten dut. Nire denbora hartzen ari naiz euskararekin. Eta bai, uste dut baietz. Baietz. Ez dut ulertu zer da baietz, baina barkatu. Uste dut baietz, herria da, baietz, kaixo egoitz. Jolastu nahi dut, benga araitz, noski, gaur bai. Gain jolasteko dugu, creo que sí, baietz, kesi? Zer da kesi? Lasai oso ongi egiten duzu, eskerik asko Mark. Baietz, kesi? Araitz. Zondo hitz egiten duzu eskeraz, eskerik asko. Username. Zazpi sortzi. Zein da zure izena benetan. Eskerik asko eta jarraitu nazazuen nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Course. Of course. Baietz, of course. Of course. Nola benetan. Olaia. Zer moduz Olaia. Eskerik asko zure izena edazteagatik. Epa, zer moduz. Ongi etorri nire klasera. Eskerrik asko etortzeagatik. I think so. Baietz. Baietz. Nire ustez baietz. En mi opinión creo que sí. Adibidez. Bai, ala ez. Scott, handixe ezaz. Eskerrik asko egoitz. Zer moduz. Ondo zaude? Esperatzen ari naiz. Uste dut baietz. Esaldi polita da. Ez zuzendu nire akatsak mesedez lagunak. En mi opinión, yo creo que sí. Oidek? Ala ez. Lagunak, euskara oso hizkuntza polita da, baina oso zaila da. Baina badakizuen? Horrelakoa da bizitza. Excuses ez ditut nahi. I don't want any excuses. Ez dut aitzakiarik nahi. Euskara zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Excuses. Bai, ez da, noski, nor está trolling. It's not you is no. La traducción es yo creo que sí, en total, ¿no? Y choiten. Sakia es poor. Oh, that guy. Iru, HL, Iru. Ez egin kasu, oskerik asko. Barkatu, baina hau da klase maitasunen klasea. Eta nire klasean hau maitasun gela bat da. Eta nire klasean pixkanaka maitasuna. Venga! Horrengo abesti, arraitz abesti bat nahi dut eta guazen. Pazientzia da.
Eskerik asko arraitz. Urrengo abestia da prest zaudete? Non dago. Hemen dago. Abesti bat joko dut, eta esmatzen ere lehenak irabaziko du. Prest zaudete? Uste dut ez incorrect in euskera batua, I think. Bai. Kalean, baina lasai. Guazen. Urrengo abesti hau da. Venga. Zain da zure bere izena. Ez. Bain tolz arzumarmiento da, baina zein abesti da. Izena nahi dut. Goazen. Hori da Nora! 100. Gelditu denbora da. Oso ondo Nora, puntu bat zuetzat. Non dago. Begira. Hau da aste berria. Aste berria da. Eta orain Nora puntu bat dauka. Nora! Albarikoke ez. Non dago albarikoke? Albarikoke! Non zaude? Nora! Gelditu denbora da. Bai, noski. Nora, punto bat zuetzat. Urrengo abesti, prest zaudete? Guazen. Eta barkatu lagunak. Aste honetan, nola esaten da. Si ganas la semana, premio bat daukat. If you win the entire week, if you are the week champion, asteko txapalduna baduzu? No. If you are the week's champion, if you are the champion of the week, daukazu, or the champion of the week. Asteko txapelduna bazara hori da. Asteko irabazlea izanez gero. Bai. Asteko txapelduna bazara. You are invited to join my Discord for free. Gonbidatuta zaude nire Discordian doan parte hartzera. Discord berria egiten ari naiz. Eta txapelduna, eta asteko txapelduna bazara, gonbidatuta zaude nire Discordian doan parte hartzera. Venga, horrengo abestia. Prest zaudete, guazen. Zein da bere izena. Oso polita da. Hori da User! User, oso azkarra zara. Polita, abesti polita da. Oso ondo. User 6-6-6-6-6-6-2-0-bat. Puntu bat zuetzat. Baina barkatu, User 6-6 zara. Ados zaude? User 6-6 zaude. Puntu bat zuetzat. Idatzi dena. Idatzi? Ez dut ulertu barkatu. Baina, lagunak. Partekotu nire live. Txantxa, write it all. Osondo. Pidean da. Zetak da.
zetak. Lehenengo abesti gelditu denbora. Gelditu tu denbora. ETS-ko. Zearen aka. Kaixo, kepa! Ok. Punto bat zuetzat. Horrengo punto? Guazen. Guazen. Badakizu, ikusi duzu, nire live partekatzen duen lehen pertsonak puntu bat lortu du. Iker! Venga, Iker puntu bat. Iker inglesa ezagutzen dut. Eta goazen. Puntu bat nire live partekatzen duen puntu bat zuetzat. Goazen, puntu bat ondago. Iker. Jaima, puntu bat. Iker. Goazen, Jaima. Puntu bat zuetzat. Goazen. 5, 4, 3, 2, hori da. 3 username. Name. Zein da zure izena username? 8 zazpi. Ez zergatik ez. Ez eta 8. Eskerik asko. Joan behar dut bazkaltzera, agur. Mark, bihar arte, eskerik asko etortzeagatik. Bihar euskaltegian azten ari naiz berriro. Eta gero nire klasien hitz egingo dugu sobre mi euskaltegia. Kaixo, kepa, eskerik asko. Ongi etorri nire klasera. Gore Euskal Herria, noski Francisco Benjamin. Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko, mesedez, Francisco eta denok. Euskaltegiria buruz, hori da. Euskaltegiari buruz, hori da. Euskaltegiari buruz. Hori da, eta gero, hitz egingo dugu euskaltegiari buruz, ezta? Eskerik asko, Mark. Tu último, eskerik asko laguntzaren gatik gaur. Ondo pasa, gutxi gazta, honegin, euskara zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Non dago. Eskerik asko, barkatu. Euskaltegiari buruz. Euskaltegiari buruz. Hitz egingo dugu euskaltegiari buruz. Oidek? Y hablaremos acerca del euskaltegi. Bai ala ez. Eskerik asko argizpi, ongi etorri nire klasera. Bai, non dago. Bai, nervioso. Zuzendu nire akatsak mesedez. Akatsak asko egiten ditut. Eskerik asko Jaima. Eta bai, zer gehiago, nor gehiago. Eskerik asko kepa. Kepa, ezagutzen duzuzu taldea noski. Oso taldea handia da. Aditza bukaeran. Aditza bukaeran da. Bukaeran. Ez dut ezagutzen aditza hau. Bukaeran. Zer da bukaeran honetxo? Eskerik asko eta ongi etorri. Without the last A. Nervez, noski. Non. Ez dut. Euskaltegiari buruz hitz egingo dugu.
euskaltegiari hitz egingo dugu. Euskaltegiari Euskaltegiari buruz oso ondo hitz egingo dugu, ezta? Bukaeren, al final. Non dago al final? Ez dut ikusten baina eskerik asko. Bukaeran. Kaeran. Al final. Horrela bai. Hori da. Euskaltegiari buruz hitz egingo dugu. Bizitziari buruz hitz egingo dugu, ezta? Aditza azkeneko hitza. Eskerik asko, urduri naiz. Estoy nervioso. Oidek? Urduri nago, hori, urduri nago. Nire notak partekatuko dut zuenekin lagunek. Y así podéis ir cambiando mis errores, mis akatsak. Eskerik asko, Elena. Bain, guazen, urrengo abesti lagunak. Urrengo abesti. Abesti bat joko dut eta esmatzen lehenak irabaziko du. Prest zaudete? Guazen, prest zaudete? Ara ez. Nor prest. Eskerik asko zaze, ongi etorri nire klasera. Partekatu nire live mesedez eta jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko. Urrengo abesti, guazen. Zer abesti da hau? Zein abesti da hau? Entzun. Marin, kaixo. Kaixo Iker, kaixo berriz. Ondo lo egin duzu? Ez da eniarak. Hori da, Iker, gure izarrak. Barkatu arraitz, baina gure izarrak izena du. Zetak da, noski futboledetz. Kaixo, Marin. Zer moduz? Oso kanta polita da, hori da. Oso polita da. Ez da Marin. Mare, barkatu. Mare, zer da Marin? Marin zerbait da? Kaixo Scott, oso ondo ikusten dizut, eskerik asko. Maren. Barkatu, Tocar una canción, abesti bat, jo. Miau! Okay. Noski, Abesti bat jarri. Hori da. Hori da, katuak da. Arraiz, punto bat zuetzat, zergatik ez. Iker, punto bat zuetzat. Eta arraiz. Punto bat. Goazen. Oso ondo dabil. Arraiz. Oso ondo. Urrengo abesti. Prest zaudete? Abesti bat jarriko dut. Abesti bat jarriko dut. Horrela? Así lo digo, ala ez. Prest. Venga, jarri. Goazen. Motza ez. Goazen. Oso ondo. Abesti bat jarriko dut. Goazen, prest zaudete. Erraza da. Erraza da. Oso erraza da.
Hautsi dira tabu kulturalak, datzarekiko arazo moralak, bat-bateko galernak, Malakiaz ez. hasi da perreoa, herriko taberna. Arraitze guazti ez. Kolpe, dupla bai, baina zein hori da Maren. Dantza gaua izena du. Punto bat Maren zat. Hori da, begira. Guazen. Nora, punto bat, usar 6, iru zazpi. Irugeita zazpi, punto bat. Iker, bi puntu. Jaima, punto bat. Username, sortzi zazpi zazpi sortze, punto bat. Arraitz. Punto bat, Maren, punto bat, guazen, urrengoa besti. Guazen. Jarraitzen ari gara. Presaudete? Guazen. Maren oso ondo zabiltza. Entzun, zein da abesti hau. Kaixo atxe, zer moduz? Kaixo Kai, eskerik asko, jarraitzeagatik. Ongi etorri, zein da bere izena, zein izena du? Ez da inarrak. Izena inglesa da, baina euskeraz dago. Oso ongi, kaixo adurza gardui. Hori da, Naia, oso ondo. Oso euskarra zara. Oso euskarra zaude. Naia azkarrena da. Zanda izena du. Eta euskeraz, nola ezaten da Sunday? Naia. Oso ondo. Kaixo Regina. Lagunak, jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Asko laguntzen dit. Zande igande oso ondo eneko. Punto bat zuetzat. Ze euskera maia duzu? Zer da maia? Ez dut ulertu hizkuntz hau. Maia, zer da maia? M-A-I-L-A. Nivel... Noski. Nivel. Barkatu lagunak. Iker, esan dit mi aldiz. Bai, maia. Bueno, begira, nire maia ez da asko, ez da handia. Nire maia gutxi da. A-B. Nire maia da. A-B. Maia. Nivel. Level. Euskeraz nire maia baxua da. A-B da. Baina egunero hitz egingo dut zuenekin hemen nire klasean. Euskeraz hitz egingo dut egunero. Eta egunero pixka bat gehiago ikasten ari naiz. Zuzendu nire akatsak mesedez lagunak, pazientzia nirekin mesedez. Pazientzia nirekin behar duzuen. Zergatik zaude euskara ikasten, galdera ona da. Barkatu arraitz, pazientzia behar duzu. Baina duela 20 urte, Cadiz, Andaluzian, bizi nintzen, eta han, nire abizena, Zuniga, Euskal Herri jatarrikoa zela ikasi nuen. Eta geroztik, nire helburua da Euskari ikastea. Eta duela urte bat, Euskal Herrira, Donostiarra zuzenean, etorri nintzen Euskara ikasteko, nire buruz. Eta oraintxe begira, 9 hilabete daramatzat euskaltegian. Eta pixkanaka hobetzen ari naiz. Nire denbora hartzen ari naiz, Barkatu, baina hobetzen ari naiz. Baina asko zure
zure laguntza asko laguntzen dit. Eta eskerrik asko Regina. Niretzat oso garrantzitsua da niri jarraitzeagatik. Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Hori da, oidek, Regina, eskerrik asko. Barkatuzkat, baina noiz zenuen lehenengo klasea. Euskaltegian? Zenuen lehenengo klasea? Noiz zenuen? Duela urte bat. Bai, zuzenean. Duela urte bat. Aste honetan duela urte bat. Eta, galdera ona da. My classes ended last June. Eta euskaltegian, nire klaseak joan den ekainien amaitu ziren. Eta nire klaseak joan den ekainien amaitu ziren. Oso esalde garrantzitsua da. Galdera ona da, Iker. My classes ended last June. Ended last June. Eta I wasn't practicing during the summer. Eta udan ez nintzen praktikatzen ari. Eta tristea nintzen. Horregatik, kontua bat hasten nuen, TikToken. Praktikatzeko. Zure ahotsa asko aldatzen da inglesez eta euskeraz hitz egiterakoan. Ja. Ez dut ulertu. Zure ahotsa asko aldatzen da ingelesez. Zure ahotsa asko aldatzen da ingelesez. Eta euskeraz hitz egiterakoan. Ja. Badakizu, me han dicho parecido en francés. Zergatik. Euskeraz jolasten ari naiz, pixka bat. Niretzat jolastu da. Es como un juego. Batzuetan. Noski araitz abixatu andoainera zatozenean zurekin egon nahi dut. Zatozenean. Zer da zatozenean? Zatozenean. Cuando sotozeña. Ez dut ulertu, araitz, amatxetan. Amatxetan, ¿quieres soñar conmigo? Zatozenean. Abizatu andoainara, zatozenea zurekin egon nahi dut. Estar conmigo? Noski, zergatik ez, kafe bat lortzen... edazteko dugu elkarrekin. Ni gonbidatu jolas bat bezala da. Hori da. Bai. Noiz euskara hitz egiten dut, jolas bat bezala da. Bai. Badakizu non dagoen andoain noski? Ez dago gertu hemendik. Eta
cada mes, ian andoainara joan naiz. Aldiz bat. Kafe bat bai ederki. Goazen, Maren, araiz, goazen. Noiz etorriko zara. Bueno, adunara joan naiz. Ia betero. Adunara joan dut ia betero. Ia betero, una vez al mes. Hori da, ia betero. Zergatik, abestiak grabatzen ari naiz. Grabatzen ditut. Ni musikarien naiz, eta adunan elkaren estudioan dago. Eta ia betero abesti bat grabatzen ari naiz. Grabatzen dut. Una vez al mes. Bai, kepa, eskerik asko. Elkarren. Bai, elkar liburutegia badakizu? Elkar liburutegia? Bueno, estudian dauka. Musika estudio dauka. Eta oso guai. Elkar estudioa. Hemen. Eta ia betero, ia betean behin, eskerik asko kepa, jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez, asko laguntzen dit. Ia betean behin, una vez al mes, abesti bat grabatzen dut. Ahí va. Baina, goaz autobusez. Adunara goaz autobusez. Estudio oso ona da. Oso polita da. Hau da nire estudioa. Nire Eliza da. Hau da nire Eliza da. Oh, rock and roll gods, please bless me with your Holy Spirit. Please bless me with the ability to rock my face off, to melt faces worldwide. Hori da. Barkatu, nire ahots, ondago. Nire ahots asko aldatzen da ingelesez eta euskeraz hitz egiterakoan. Barkatu, epuntzen nahi dut. Epuntzen nahi dut. Non dago. Zure ahotsa. Arratsaldeon Balester. Dionozetak iratzi noski. Asko gustatzen zait, besti bat jolasten dut oraintxe. Oso cool. Hautza. Nire hautza. Nola era? Nolo izan da? Jarraitu nazazue irrati. Jarraitu nazazue euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Eskerrik asko kepa, partekatu nire live, nire zuzenekoa. Eskerrik asko leire, oso jatorra zara. Eskerrik asko partekatzeagatik. Asko laguntzen dit. Eta ia betero. Bueno, write it for me again, please. Zure hautza cambia entre euskara e inglés. No, ez dakit non dago. Bai, ja jarraitzen dizut, hori da. Venga, urrengo abesti. Prest zaudete? Gaizka, Vicente? Kaixo, Gaizka? Ez.
Gaizka Vicente. Kaixo gaizka. Ikusi dut. Nola esaten da, I see you. I see you. Nola esaten da, I see you. Zure hautsa asko hori da. Apuntzen ari naiz. Zure hautsa asko aldatzen da ingelesez eta euskaraz hitz egiterakoan. Your voice changes a lot. Your voice changes a lot. When you speak English compared to Euskara. Zure hautsa asko aldatzen da ingelesez eta euskara hitz egiterakoan. Ez. Ongi etorri nire klasera. Kaixo Skoten euskara klasera. Hemen klasean euskara hitz egiten dugu elkarrekin. Zergatik euskara bizi nahi dugu. Eta pixkanaka asko laguntzen dit. Pixkanaka hobetzen ari gara elkarrekin. Noski, klasean jende asko ikasten ari da. Aun hasta los euskaldunak ikasten ari da nire klasean. Benetan. Eta egunero, kaixo Kai, kaixo Isael, zer modu zaudete? Jarraitu nazazuen nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Zu Kai, jarraitu jarraitu nazazuen. Eskerik asko irati, oso jatorra zara. Ni ere ikasten ari naiz, begira, ere ikasten ari da. Kaixo Maider, zer moduz? Zer moduz zaude? Eta bai, ongi etorri nire klasera. Ni Kaixo Skot naiz, estatu batuarra naiz, musikarria naiz. Eta duela urte bat, euskali oso ondo, primera nago Maider. Eskerik asko. Duela urte bat, Donostiarra etorri nintzen euskara ikasteko, niri buruz. Eta orain euskaltegian nago, bihar azten ari naiz berriro euskaltegian. Baina duela urte bat, hasi nintzen euskaltegian. Eta nire kaxa, zer da kaxa, Iker, nire kaxa. Zergatik irabatik duzu euskerak ikastea. Horregatik duela 20 urte, Kadizen bizi nintzen, nire buruz, nire kaxa. Nire kaxa da, nire kaxa. Zuzendu nire akatsak mesedez lagunak, Iker bezala, asko laguntzen dit. Baina zer da nire kaxa? Nire kaxa. Mi caja. Bai. Nire buruz, nire kaxa, hori da. Por mi cuenta. Por mi propia cuenta, ¿no? ¿Es da? Nire kaxa. Nire kabuz. Nire kaxa is something like on my own. Por mí mismo. Baina nire buruz, it would be casa, nire casa. Baina kaxa, pronto, but correct, nire kaxa o nire kabuz. Oso ondo, por mí mismo, baina nire buruz, al mes. Hori da, eta Kadizen Andaluzian bizi nintzen, eta nire abizena zuniga euskaldun jatorrikoa zela ikasi nuen. Eta zerbait touched my heart.
Zerbaitek bihotza ikuti dit. Zerbaitek bihotza ikuti. Something touched my heart, benetan. Eta geroztik, nire helburua da euskara ikastea. Eta oraintxe, duela urte bat, Euskal Herrira etorri nintzen, euskara ikasteko. Eta oraintxe begira, euskaraz ikasten hitz egiten dut. Hitz egiten ari naiz. Hitz egiten dut. Euskaraz hitz egiten dut. Ukitu zidan, nik euskalduna naiz. Oso ondo. Nire bai. Ukitu zidan, zer da ukitu zidan? Ukitu zidan. Ukitu zidan. Eskerrik asko, Ike. Eskerrik asko, Naikari. Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko Naikari bezala. Naikari oso zorgarria da. Eskerrik... Ni jajaja, bai. Ni euskaldun naiz, bai. Eskerrik asko gara. Me ha tocado. Eskerrik asko, Maider. Oso jatorra zara hori esateagatik. ¿Dónde vives ahora? ¿Puedes responder en euskera? Noski. Donostian bizi naiz. Estatu batuan ere bai. Batzuetan Donostian, batzuetan estatu batuetan. Baina oraintxe Donostian nago. Eta nire euskaltegien Donostian dago ere bai. Eta Donostiarra etorri nintzen euskara ikasteko. Eta bai, errarroa da, ez da? Irugarria da. Nola esaten da sorprendente? Sorprendiente? Que raro. Nik oraindik ez dakit noiz ipini behar da. Zer da ipinia? Ipini, ez dut ulertu. Zoragarria da. Izugarria da. Edo zoragarria da. Eskerrik asko. Arraroa, zoragarria, izugarria. Nice! Hori da. Hiruak. Ni zoragarria, izugarria eta arraroa. Harrigarria, zoragarria, izugarria, arraroa. Denok. Ez arraroa ez. No? Bitxo arraroa naiz. Baina bai, artaburua. Bai? Artaburua hitz beste hitz da, barkatu. Artaburua. Zer da artaburua aritz? Harrigarria da? Donosti oso polita da. Ni bertatik gertu bizi naiz. Non bizi zara? Non bizi zara, Regina? Regina ala Regina. Barkatu. Eskerrik asko kapo, ongi etorri Maialen. Bergaran bizi naiz, Bergara. Ikusiko dugu. Bergara. Mendian dago. Oso polita da. Argazki nahi dut, ikusi nahi dut. Begira, polita da. Lasaia da, zure herrian, bizitza lasaia da, Bergaran, Regina, bizitza lasaia da, lasaia dago, nik Oñatin bizi naiz. Bergara apuntzen ari naiz. Bergara. Oñati oso polita da. Oso polita da. Aritz, Oiartzun
oso polita da. Bilatu lekun berri. Bilatu lekun berri. Herria da. Bilatu lekun berri. Lekun berri. Non. Oh, lekun berri. Bakarrik. Begira. Zu lekun berrikoa zara. Rocket ship. Eizagirre osa. Eizagirre osa. Jarraitu nazazue mesedez. Jarraitu nazazue euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Zuzenean. Hori da. Eskerrik asko Eizagirre. Eskerrik asko. Arritz, nongoa zara, eskerrik asko egoi. Ongi etorri nire klasera. Ni eskoriatzan bizi naiz. Ez dut ezagutzen. Eskoriatza? Goazen. Lekun berri oso polita da. Begira. What is there to do? There to see. Zer dago ikusteko lekun berrian? Zer dago ikusteko? Zer dago ikusteko? Noski. Erraza da. Zer dago ikusteko zure herrian? What is there to see? Oñati oso polita da, ha? Oñatirak asko daude klasean egun. Nire ustez Oñati oso herri polita da. Begira, Oñati. Begira. Ups. What the? Ondago. Begira. Oso polita da. Begira. Eta zer dago ikusteko Oñatin lagunak? Oñatira joan nahi dut. Egun batean. Plazaola oinez egiteko. Oso polita da. Bardos herrian. Non dago Bardos? Jarraitu nazazuen lagunak. Jarraitu nazazuen ere euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Mesedez. Asko laguntzen dit. Yala Aiepsis. Yala kala. No. Kula filistu. No. Estut. Ja. No. Ez dut ikusi. Una. Zein da arabean. Begira. Jarraitu nire mesedez Aiepsis. Bardos. Bardos ukusi nahi dut. Zer da Bardos? Herria da? Bardos herrian? Herrian. Dago. Hemen? Bardos herria da? Bardoze. Oh, Frantzian dago. Benetan? Bardos? Frantzian dago? Lapurdian dago. Bai, barkatu, ha? Barkatu. Lapurdian dago. Nire falta da. Nire kulpa da. Pixkanaka ikasten ari naiz. Okay. Lapurdian dago. Ez dago agartzki asko interneten, baina ikusi nahi dut zure herria. Lapurdi oso polita da, begira. Mendiak asko alegi. Eskerrik asko partekatzeagatik. Alegi?
Non dago alegi. Alegi herria. Elegia? No. Alegi herria. Hemen dago. Begira. Hemen dago. Hemen dago. Hori da. Begira! Nola esaten da... Fuck, I almost forget this word. Iraia? No. Puente. Barkatu, Iker. Zubi. Zubia badago. Zubia dago. Zure herrian. Zubi. Nola izena du zubi honet? Zubi hau. Nola izena du zubik hau. Zubi hauek. Zubi hauek. Zubi hauek. Nola izena du zubi hauek? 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 Zubi zarra? Honek, eskerik asko. Nola izena du zubi honek? Badakizu, euskaltegian zaila da. Badakizu, arratsalde on, Eider! Posten naiz zu ikusteagatik. Kaixo! Bilatu dezazu mutriku. Mutriku oso polita da. Baina alegira joan nahi dut, eskerik asko partekatzeagatik. Alegi. Mutriko oso polita da, ukusteaz. Zu ikusteaz. Oso posten naiz zu ikusteaz. Mutriku. Zaila da euskaltegian horregatik galdera badut pazientzia behar dut. Baina orain nire klasean, zuzenean galdetu badut, zuzenean erantzunari zarete. Asko posten naiz zu ikusteaz. Oidek? Ala ez. Asko posten naiz zu ikusteaz. Mutriko oso polita da. Kostaldean eta begira, paraisoan. Mutriko bizitza, mitrikun bizitza cojonudo da. Oidek. Asko posten naiz zu ikusteaz. Asko posten naiz. Asko posten naiz zu ikusteaz. I'm happy to see you. Yay! Oidek! Zer da metele? Bilatu eskoriatza Googlen. Eskoriatza. Goazen. Eskoriatza. Eneko, mesedez. Jarraitu nazazuen nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Zuzenien, eneko. Mesedez. Mesedez. Oraintxe. Eneko. Goazen, mesedez. Benetan. Orozko. Begira. Begira zubi honek. Non dago? Lapurdian? Enaitz, ongi etorri. A famous bass guy says, métele, as dale duro. Métele. Vale.
Ez dut ulertzen dut, eskerrik asko. Metele! Eguerdion enaitz. Zer moduz, jarri abaltxizketa. Zer da abaltxizketa? Begira, non dago Orozko? Orozkora joan nahi dut. Begira, oso polita da. Oso hiri polita da. Orozco, sumérgete en la naturaleza y juega con nosotros. Barkatu baina euskera bizi nahi dut. Ezagutu Orozco, murgildu naturan eta jolasten gurekin. Kind of cheesy, huh? Gorbeen barreneko elbibidea altzakortako. Atxeden lekutik abiatzen da, eta atxola hor atzeraino aramango zaitu. Cool! Orozko joan nahi dut. Nora Orozkoa da? Orozko. Nor Orozkoa da? Hemen klasean, herri polita bat. Herri polit bat, hori da, polit bat. Oso herri polit bat. Orozko oso herri polit bat. Zuzendu nire akatsak mesedez, Eldar bezarra. Eta Eldar mesedez, jarraitu nazazuen nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Zu irakaslea zara. Jarraitu nire mesedez. Zune? Talde hona da, ezta? Txilmafia. Noski, txilmafia oso talde hona da. Kaixo kontuz, zer moduz? Minez añezketa. Oso toki polita da. Toki kantua? Beasain oso herri polita da. Begiratu ezatzu. Naia. Noski, begire nahi dut, baina lehenengo jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Mesedez asko laguntzen dit. Euskara ikasi nahi dut. Euskara ikasten nahi dut. Eta zure laguntzeagatik euskara ikasten aldut. Euskara ikasi aldut. Aldezu biatu abaltzisketa. That was a mouthful. Euskara ikastea nahi dut. Euskara ikasko Eñeko. Eñeko, benetan zu irakaslea zara. Euskara ikastea nahi dut. Euskara ikastea nahi dut. Euskara ikastea nahi dut. Euskara ikastea nahi dut. Aurkitu perrexikoa kanta. Perrexikoa kanta. Anezketa erritik gora joan da minak daude. Minds of Bronze. Bai. Anezketa. Bai, anezketa badakizu. Non dago. Anezketa. Amezketa. Amezketa ez da? Begira. Bizitza lasaia da. Ze polita da. Amezketa. Minez amezketa hori da. Goazen lagunak, jarraitu nazazuen nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Ni kaixoskot naiz, estatu batuarra naiz, eta oraintxe Donostian bizi naiz euskara ikasteko. Duela urte bat Donostiarra etorri nintzen euskara ikasteko, zergatik, horregatik duela 20 urte, Andaluzian bizi nintzen eta nire abizena Zuniga euskal jatorrikoa zela ikasi nuen. Eta zerbait, non dago, zerbaitek bihotza ukitu zidan.
Zerbaitek bihotza ukitu zidan, eta geroztik nire helburua da euskara ikastea. Horregatik duela urte bat, Donostiarra etorri nintzen euskara ikasteko. Eta begira, oraintxe duela bederatzi hilabete daramatzat euskaltegian. Eta bihar, hasten ari naiz berriro euskaltegian. Eta... bai, voila! Jarraitu nazazue, mesedez. Bilatu irurita. Olaia, jarraitu nazazue, mesedez. Asko laguntzen dit. Irurita. Non dago irurita? Elizondo ondoan dago. Eta Elizondo familia, Eliz A ondoan dago. Irurita. Barkatu lagunak, baina oraintxe joan behar dut. Joan behar dut oraintxe, barkatu, baina bihar klase bat egingo dut elkarrekin. Baina ez dut ikusi orduan, baina oraintxe behar dut. Ni barandu dago, alai, nola esaten da, baina eskerrik asko, agur lagunak, bihar arte, musu bat, ondo pasa, gutxi gazta, horrelako zaila da, baina, euskara zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Baina, berandu nabil. Bye, agur, agur.